Eguerdion. Ongi etorriak Jesusi entzun nahiez, hemen otoitzaldi hontan bildu zeraten guztioi. Ongi etorria. Eliza etzen sortu beste erakunde eta instituzio asko sortu ohi diren bezala. Lege eta araudi batzuen bidetik. Laguntalde bat bezala hasi zen, apostoluen taldea. Jesusek liluratu eta berarekin hartu emanean jarraitu nahi zutenek osatu zuten lehenengo taldea. Hartalde txiki deitu zion Jesusek berak. Pobre, txiki eta jende apalek osatutako hartaldea baitzen. Ez jakintsuek, boteretsuek edo handizkiek sortutako erakunde bat. Jesusen eskaintzak eta jokaerak itxaropena sortu zien bihotzean, eta hartu eman hortan jarraitu nahi zuten. Gu ere Jainkoaren hitza entzun nahi ez, Jesus inguratzen zuen jende hura bezala, adi eta erne jartzen gera. Jesus bera gure artean bai dago. Eskertu eta kanta dezagun presentzia hori. Zu gabe Jesus nora joango geragu. Zutik jarri eta kanta dezagun. Zu gabe Jesus nora joango geragu. Zuk betiko hitzak Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Gure bihotzei Jainkoa maitatzera eragiten dien Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, itxaropenera deitzen gaituen jubileua daukagu aurten, gure barrua esnatzeko. Esan dezagun denok batera, pantailan azalduko zaizuen otoitz ederrau. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman diguzun bedeak, eta espirituagan gure bihotzetan, isuria izen den karitatearen garrak, esna dezatela gugan, zure erreinuaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizaria eta kosmosa onduko duten, evangelioaren hasieren ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean,
gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubilioaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromez garen onkan, zeruko ondasunekiko lehia, eta izur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta jainkoaren aurrean planta gaitezen, ematen digun duaina onartuz. Eskadezagun geure pekatuen barkamena isilune laburrean. Jesus jauna, zuzara aitaren gana gara mazan bidea, erruki jauna. Jesus jauna, zuzara herriak argitzen dituen egia, Cristo erruki. Jesus jauna, zuzara mundua berritzen duen bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoiko ahari, Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainaundita eder zaitugulako, gorazun bedeinkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna,
otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia hau jauna zeure betiko maitasunez. Eta gure esperantzaren oinarri bakarra zure grazia zerutarra denez gero, argaitzatzu beti zeure babespean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Seri. Jainkoarekin aurkitzen denean hartzen du profetak bere eginkizuna. Jaungoikoaren eta giza pekatariaren bitarteko izateko edo izaten saiatzeko eginkizuna. Hala esango digu Isaías profetak. Isaías recuerda su encuentro inefable en el templo. Explica la circunstancia del encuentro y su total disponibilidad ante Dios. Escuchemos. Isaías profetaren liburutik. Osias erregea hil zen urtean, jauna ikusi nuen, tronu altu eta garai batean eseria. Haren mantu egalak tenploa betetzen zuen. Suskoa bezalako izaki batzuk zituen gainean, zeina egal zituzten. Eta honela egiten zioten oiru elkarri. Santu, santu, santua, jauna algustiduna. Lur osoa betetzen du haren aintzak. Ahotsaren oiuz tenpluko ateopoek dardara egin zuten, eta tenplua kez bete zen. Nik esan nuen, haiene, galdua naiz. Ezbain kutsatuak bai ditut, eta ezbain kutsatuak dituen herrian bizi naiz. Errege eta jauna algustiduna ikusi dut neure begiz. Une hartan, suskoa bezalako izaki haietako bat etorri zitzaidan egan. Aldaretik, zuhatzez harturiko txingarra eskuetan zekarrela. Eta txingarraz ahoa ukitu zidan esanez. Ara, txingarronek Espainiak ukitu dizkizu. Kendua duzu bada gaiztakeria. Barkatu zaizu bekatua. Orduan, jaunaren ahotsa entzun nuen esaten, nor bidaliko dut? Nor izango digu mandatari? Eta nik erantzun, prest nauzu, bidali neu. Jaunak esana, Zerrak zuri jauna. Diose zaitut ospatuko, aingeruekin goratuko. Denok. Bihotzez zaitut ospatuko, aingeruekin goratuko. Eskerrak ematen dizkizu jauna bihotzez, kantuz ospatzen zaitut jainkoen aurrean. Eta zure templo santuraz begira ausbeste naiz, eskerrak emanez zure izenari. Bihotzez zaitut ospatuko, aingeruekin goratuko. Zure maitasun eta leialtasunagatik,
paregabeak egin dituzu zeure izena eta promesa. Dei egin izunean erantzun zenidan, bihotzean kemena bizkortu. Bihotze zaitut ospatuko, aingeruekin goratuko. Giza bizitzari eta etorkizunari buruz ematen zaigun argibidea da evangelioa. Jesus bera da hilobitik atera den lehenengo gizakia. El Evangelio nos da la noticia referente a la vida humana. Cristo ha sido el primero en salir del sepulcro. La muerte ha dejado de ser el enemigo. El cristianismo es un mensaje de vida y optimismo, dirá San Pablo a los Corintios. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, irakatsi nizuen berri ona oroitarazten dizuet. Zuek onartu egin zenuten, horretan sendo oinarrituak zaudete, eta salbatu ere horrexek salbatzen zaituzte. Nik iragarri nizuen bezala eusten badiozue. Bestela alferrik sinetsiko zenuten. Nik hartu nuena bera eskualdatu nizuen lehenik, hau da, Kristo gure bekatuengatik hil zela, liburu santuek esan bezala. Obiratua egin zutela eta 3. egunean piztu egin zela, liburu santuek esan bezala. Pedrori agertu zitzaiola eta ondoren 12. Gero 500 eta gehiago senideri agertu zitzaion batera. Horietako gehienak bizirik daude oraindik, batzuk hil badira ere. Gero Santiagori agertu zitzaion, ondoren apostolu guztiei. Beste guztiei agertu ondoren, neuri ere agertu zitzaidan, garaia baino lehen jaiotako aurra bezalakoa naizen honi. Izan ere, apostoluetan txikiena naiz ni, apostolu izenik ere merezi ez duena, Jainkoaren Eliza pertsegitu bainuen. Baina naizen hau, Jainkoak berak bere graziaz egin nau, eta haren grazia ez da nigan fruiturik gabea izan. Gainerako apostolu guztiei baino lan gehiago egin dut izan ere. Ez noski nik, baizik eta Jainkoak nirekin bere graziaz. Horrela bada, bai haiek eta bai nik, horixe da hots egiten dudun mezua, eta horixe zuek sinetsi duzuena. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesusek nahi duen erara giza arrantzale izateko, arrantzurako teknika guztiek ez dute bat ere balio. Dena usteko prest egon behar da. Evangelioak esaten duen giza arrantzale, interes guztiak baztertu eta emankortasunez beteta bakarrik egin daiteke. Jesusek berak erakutsiko digu gaurko evangelioan giza arrantzalearen jarrera eta jokabidea. Arretaz eta erne jartzen gera, zutik eta aleluia kantuka. Aleluia, denok. Aleluia, aleluia,
Zatozten nirekin dio jaunak. Eta giza arrantzale egingo zaituzten. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus Genesareteko itsas bazterrean zegoelarik eta herriak jaungoikoaren hitza entzun naiz, estu inguratzen zuelarik, bi txalupa ikusi zituen itsas ertzean geldi. Arrantzaleak sareak garbitzen ari ziren lehorrean. Sartu zen txalupa haietako batean, Simonenean, eta lurretik pixka bat urrutira zezala eskatu zion. Eta eserita, txalupatik jendeari erakusten jardun zuen. Hitzaldia bukatu zuenean, honela esan zion Simoni: jo ezazu itsas zabalera, eta bota zuen sareak arrantzurako. Simonek orduan: Maisu, gau guztian horretan ari izan gara, eta ez dugu ezer atera. Hala ere, zuk diozunez gero, botako ditut sareak. Eta hasi baziren hasi, izugarrizko arrantzua egin zuten, sareak lehertzeraino. Beste txalupa lagunei keinu egin zieten laguntzera etortzeko. Etorri ziren eta bi txalupak bete zituzten, ia ondoratzeraino. Hori ikusi zuenean, Simon Pedro Jesusen oinetan auzpeztu eta esan zion: zoazkit jauna nire ondotik, bekatari naiz eta. Izuak harturik baitzeuden bera eta lagun guztiak, ateratako arrantzuagatik. Eta berdin gertatzen zitzaien Simonen lagun ziren Zebedeoren seme Santiagori eta Joani. Eta Jesusek honela esan zion Simoni: ez izan beldurrik, hemendik aurrera giza arrantzale izango zara. Haiek txalupak lehorrera ekarri eta dena utzita jarraitu egin zioten. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Kristau senideok, aurten Lukasen evangelioa entzuten ari gara igandero. Gaurkoan, Jesusek dei egiten die arrantzale batzuei berarekin joan daitezen, bere ikasleak izan daitezen.
Gaurko pasartean gertatzen direnak esanai handikoak dira gure fede bizitzarako. Jesus itsas bazterrean dago, Jainkoaren hitza entzun nahi duen jendearen erdian. Simonen txalupara igo eta lurretik pixka bat urrutiratzen da hobeto hitz egiteko. Mesede hau eskatuz, Simon Pedroren bizitzan sartu da. Jesusek zerbait berezia agintzen dio ondoren. Itsas zabalera jo eta sareak botatzea arrantzurako. Hau bai ez ustekoa. Pedroren terrenoan sartzen da. Pedro baita arrantzale kontutan dakiena, arrantza kontutan dakiena, ez Jesus. Gainera, gau osoa pasa dute eta ezer ez harrapatu. Baina, hala dio Pedrok, zuk diozunez, hala egingo dut. Oraino, Jesusi jarraitzeko lehen zatia, fedearen lehen etapa. Zuk diozunez, aurrera. Gure begira, Jesusek dioena gauza interesgarria da. Ilusioak eta ametsak pizten ditu guregan, edo piztu ditu. Berarengan zerbait oso berezia sumatzen dugu, txikitatik entzun, igandero evangelioa entzun, norberak ikusi dezake Jesusekiko bere atxikimendua nondik eta nora doan. Baina orain, ur handietara joatea eskatzen digu. Bizitzako ur handietara, itsazabalera. Seguru sentitzen ez naizen kontu horretara. Eta bakoitzak dakizki zein diren bere bizitzako ur handi horiek. Bere itsaso zabalean. Izan daiteke familia kontuaren bat, harreman konkreturen bat, bizi izandako porrotaren bat, edo ezinen bat. Baita izan daiteke bizia aldarazi didan aurkikuntza bereziren bat, sufrimena edo gauza miresgarri bat. Norberak daki bere berri. Norberak dugu geure ur handietako kontuak ditugu. Ur handi horietan ez dute balio orain artean ikasitakoak, esandakoak, ikusitakoak, ez dute balio. Bizitzako ur handiak. Eta hala ere, nahi dut Jesus jarraitzea. Berari tokia egitea nire bizitzan. Eta kasu egiten diot berak eskatzen didanari. Naiz eta nik oso argi ez ikusi. Zer izango ote da? Zertarako ote da? Edo bizitzan ikasi dudan gauza askoren batzutan kontraxamar joan da ere. Zur diozulako sartzen naiz nire bizitzako ur handietan. Fedearen lehen partea. Eta haranun, izugarrizko arrantzu egiten dute Pedro eta lagunek. Sekulan gertatu gabekoa. Beraien kapazitatea gainditzerainokoa. Hemen hasten da fedearen bigarren partea. Pedrok bere harridura handian Jesusi egiten dion galdera, ez da guk mago bati egingo geniokeena. Nola egin duzu? Ez. Esaten dio, nor zarazu? Halako aldea antzeman baitu, bera eta Jesusen artean. Nor zarazu? Eta nor naiz ni, zure aurrean. Misterioaren aurrean Pedrok oso txikia ikusten du bere burua.
Horregatik aitortzen dio pekatari dela. Ez pekatu asko egin ditu alako. Inolako merezimendurik gabeko gizakia delako Jesus horren aurrean. Ez dut inondik inora merezi zure aurrean egotea jauna. Testua dio, izuak harturik zeudela txalupako guztiak. Jainkoaren aurrean topatzen garenean, bere presentzia hurbilea sentitzen dugunean, beti aitortuko dugu gure pekatari izana, gure txiki izate hori. Ez txarrerako, onerako baizik. Jainkoaren onditasunaren aurrean gure ezereza aitortuz. Eta honek, salbatu egiten gaitu, hain zuzen ere. Honek ematen digu inoiz izan ez dugun duintasuna. Hau da fedearen iturburua. Jainkoaren presentziaren aurrean, gu nor garen eta zu nor zaren. Jesus gure bizitzan sartu da, eta gure bizitzako urra handietan bakarrik sumatu dugu norden bera. Jainkoaren semea. Eta orain, azken pausoa. Pedrori bezala. Ona fedearen beste dimensio bat, beharrezkoa. Giza arrantzale egiten zaitut. Gu, Jesusek bidaliak gara gizon emakumeak jainkoaren gana eramateko. Ta batek esan dezakak gu? Bai, gu? Gu ez gara bestea baino hobeak, ez? Ez gara jakintsuagoak, ez gara santuagoak, ez gara indartsuagoak, ez? Baina ikusi dugu nor den Jesus. Eta ez da ideologiagatik, edo kulturak eraginda, edo kristandadean jaio izan genelako, ez. Gure bizitzako urra handietan sumatu dugulako Jesusen jainkozko presentzia. Eta horrek dena aldatzen du. Eta horrek egiten gaitu bere testigu, bere lekuko. Gure historia beste bat izango da bendik aurrera. Pedro eta bere lagunen modura. Jesusi itxatxiek bizi beharko dugu hemendik aurrera. Eta horrela bizi beharko dugu fedea. Berari itxatxiak, berari begira, adi bere hitzari. Eta bere berri emanez gure ingurukoei. Bakoitzak alduen modura. Modu askotara egin daiteke. Ekaristi bakoitza Jesusek ukitutakoen biltzarra da. Bere maisuaren inguruan bildua, gu hemen bezala. Eta berari itxatxiak bizi nahi dutenen bilkura. Berari itxatxiak. Eman dezaiogun beraz eskerrak, eta eska berari, bere argia, bere laguntza, bere hurbiltasuna, bere argia. Zutiturik, aitor dezagun gure fedea. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten dut.
Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia. Sinesten du, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jainkoari otoitz egin diezaiogun fedez eta konfiantzaz. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Eliza osoaren alde, jainkoaren gandik datorkigun itxaropenaren testigantza eman dezala munduan eta lagun diezaiela gizon emakume guztiei Kristo aurkitzen. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Beren etorkizuna edo beren bokazioa planteatzen ari direnen alde. Jaunak argi ditzala, jainkoak nahi duen bidea aurkitzen asma dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Egoera zail eta mingarriak sufritzen ari direnen alde, gure gaixoen alde, jaunaren barnepoza senti dezaten aurrera egiteko. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Hemen gauden guztion alde, senideak gero eta gehiago maitatuz bizi gaitezela eta gure mundua gozatuz. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita ona gure otoitza eta izur zure maitasuna gizon emakume guztien gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Lasai gozo, ez beldur ez izu, jauna bidean honez, zuk gara matzazu. Gure bide zailetan, onbete zarazu, eroriko bagina, jasoko gaituzu.
luzea da, bihotza ezinez, gogoa ekarritan, esperantza minez. Zugurekin bazatoz, zeure eraginez, aurrera joan gaitezke, zailtasunen gainez. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna, gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzatzu guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean ninez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zure gana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zero lurra berberi gauza, zure bizitza, osana zeruko jenetan. Bere ikatuak jaunaren izenean datorrena, osana zeruko Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau, nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta
itun berri eta betikoa den odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guzti santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure regnua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean eman duzula, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu uziten talian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta gitarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan zenien apostoluei.
Pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira, zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Errukia. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Errukia. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean. Jaunari kanta ona baita. Kanta dezagun denok. Jaunari kanta ona baita. Haindu handia bere betiko errukia. Une guztitan dezadan jaunari gorentzi, gora eta gora nagon beti. Nire animak jaunagan poza baizik ez du, apalak entzun eta poztu. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Esan nirekin jaundita eder dela jauna, gora dezagun bere izena. Jaunaren bilan bilen eta ez alferrik, gorde ninduen ez duratik. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Oberagana berak zaituzte argituko, ta ez zareten lotxatuko. Gozata ikusten den xamurra jainko jauna, doatzu argan gorde dena. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia.
dezagun otoitz. Hoi Jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu, Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Adierazten eta jakinarazten duena, aurrena barruan egiaz bizi duena da Kristaua. Eukaristian ikasten dugu aurrena Jesusek erakusten duena, bere maitasunezko eriotza eta piztuera. Eukaristian egiten dugun arrantzua erakusten dugu geure bizikera eta jokaeretan, bihotz barruan dugun itxaropen eta uste ona adierazten dugu bizikeran. Eskerrik asko zuen fedearen testigantza eman diguzuelako. Gure fedea eta arantzazuko amua esango nuke ezaugarri. Eta arrantzu hortarako aukeratuak izan gera. Nahi duzuen arte, beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espiritua bedeinka zaitzatela Jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, eskerra